Azken urteotan asko zabaldu da elikadura gehigarrien kontsumoa gure gizartean. Kreatina edo proteina osagarriak dira horietako batzuk. Nerabe askok gihar masa hobetzeko erabiltzen dituzte. Arazoa da sarritan adituekin kontsultatu gabe egiten dutela eta osagarri gehiegi hartzea arriskutsua izan daitekela. Profe, ¿qué suplemento me compro si me falta fuerza? Vitamina osagarrien kontsumoa zabaldu zen lehenengo eta orain kreatina eta proteina osagarrien kontsumoa nagusitu da. Músculo hartzeko, masa corporal hartzeko. Proteína da creatina, biak. Sí, un poco más de fuerza. Gero eta gehiago kontsumitzen dira, errezetarik gabe eta guztion eskura daude. Bai, eta honen esango neuke arazo nagusizena dela orokorren, filtro zientifikorik edo segurtasun frogari pasatu gabe merkature iritzi aldizela, eta horrek azkenin horre inbiguna da aldanik eta segurtasun edo evidentzia zientifiko altuenekuk lehenetzi. Nire amak kolageno hartzen du eta nabaritzen dut azala hobeto duela. Kolagenoak ez du gihar masarekin laguntzen artikulazioentzat da hobea. Kreatina kordea indar gehiago egiten laguntzen du eta evidentzia zientifiko altuenetako osagarria dela esan du Alex Arrate nutrizionistak. Eta badakigu ez kirol errendimendu hori apur bat hobetzen laguntzen da bela. O sea, después de entrenar me tomo la creatina y ya está. Gehienetan osasuntsuak diren elikagaiak gutxiegi kontsumitzen direlako agertzen dira vitamina edota magnesio defizitak eta gehienetan behar ditugun osagarriak dieta orekatu bati jarraituz lortzen dira. Nire autu zein izango litzake edo nik ze gomendatzeot, vegetal integral horrek zure elikaduran gehiago kontsumitzi eta hortaz magnesio horren suplementazioa bigarren edo hirugarren plano baten geratuko litzateke edo esan izango beharrezku.